Uztailaren 16an hasita eta ostirala 18 arte udako merkealdien azoka ospatzen ari da Eibarren, Eibarko merkataritza gune irekiak bultzatuta, Eibarko udaletxearen laguntzarekin eta Eusko Jaurlaritzaren merkataritza, industria, berrikuntza eta turismo sailaren diru laguntzarekin. Eibarko merkatariek beren produktuak deskontu handiekin eskaini ahal izatea da ekimenaren asmo nagusia. 8. urtez jarraian ospatzen ari den faktorin azoka Toribio Etxeberrian kokatu dute aurten ere. Hemen gaude emateko hasiera 8. udako azokari, aukeren azokari. Aurten 26 komertzio hartzen dute parte eta bai ere bai ostalaritzak eta nobedade asko dauzkagu. 26 postuak daude aurten azokan. Toribio Etxeberria kalean kokatuta, bere ordutegia goizeko 10:00 arratsaldeko 8:00 doa 3 egunetan. Postuetan aurki daiteken eskaintza anitza da, jantziak, oinetakoak, arropa zuri, kiroletako ekipamendua, osagaiak edota dekorazio artikuluekin besteak beste. Urtero bezala, ateratzen ditu arropa guztiak, gizonezko arropia, umeendako, emakumeendako eta gero etxeko tresneria. Eta nahi duguna da, bezerorentzako uste dugu aukera ona dela, eta guraldi honekin ona jutea urtero beste urte batzue bezala. Ondo, gauzak egin behar ditugu, Eibarren gainera, gauza onak dira. Azkenean, komertzioa aurrera juteko eta bizia emoteko herriari ere bai. Iazko edizioan bezala, hiriko erdiguneko ostalaritzak ekimenarekin bat egin du eta kanapeak eskaintzen dizkie euren bezeroei. Txikiparkaren esperientzia errepikatzea erabaki dute ere. Kutxabankek Toribio Etxeberria kalean duen lokalan dago Klub Deportiboaren azpian eta 2 eta 6 urte arteko umeentzat egokituta dago. 30 umeendako lekua dauka eta azokaren 3 egunetan dago zabalik. Goizez 11:00 ordu bat aterdira eta arratsaldez 5:00 7:30. Faktorin azokak, udakoak zein negukoak, oso harrera ona izan du hirian bere hasieratik eta izan ere, hitzordu klasikoa bilakatu da Eibarko egutegi komertzialaren barnean.